Kaixo adizkideak, erritmoa eta dinamo ritmoak deitu dugun kapitulu honen tailerra burutzeko, nolabaiteko koreografia bat osatzea pentsatu dugu. Koreografia hori burutzeko, eta batez ere koreografiaren erritmoa zehazteko, hainbat tresnaz baliatuko gara, baina ez zaitezte kezkatu. Tresna oso arruntak dira eta, oraintxe aurkeztuko dizkizuet erabiliko ditugun tresnak. Alde batetik, koreografiaren oinarrizko erritmoa zehazteko, ikusten duzuen bezala, txalapartaren osagarri batzuk erabiliko ditugu. Alegia, txalapartaren bi oinarriak eta oholetako bat. Ohola astintzeko, txalapartaren ohiko makilatxoak erabiliko ditugu. Beste alde batetik, gure aktoreek koreografia burutzeko honelako makila bana erabiliko dute. Tresneria erabaki dugunean, entseiluak burutu ditugu pentsatutako mugimendu guztiak koordinatzeko. Zelagunak, prest al zaudete gure emanaldia ikusteko? Aurrera ba emanaldia! Thank you.